mendizalerekin, bitu, Miluse badala mendibigotzi moduen. Konporaketa bat Ilaski, txalo! Sono! Hau egiten dut asko gustatzen zailarako, bueno, zure hasierako konparaketak. Hau da, apurtxu bet nire omenaldi, sumea zeuri. Eta gainera, Aizak inspiratu nauz bere eskalatzailea da. Orduan eskalatia da mendirez dutin modu da. Miluse, egia da, danok tontorrera iritsi nahi dugula, sakura iritsi nahi dugu, eta gehiago 100.000 euro ditugunean jokoan. 100.000ko bat. Orduan, tontorrera iritsi nahi dugu, baina bideaz gozatzen du. Eta bidea da gozagarria. Ze polita, konparaketa benetan. Eta, gainera, bidean topaten zundanak mendizen gauzelez, balagunak dira, aupa. Orduen, bardina da, hau. Bai. Asko ikasten nabil, zugaz, Anton Telleria, eskerrik asko. Nik ez dut onena berak egin du, gainera. Eskerrik asko. Aiza, Paule, ze moduz? Ondo, veterano leku hartuta, laugarren saioa. Fondamente. 150 euro. Aurreko sokatira nortxosta ostaibilita sailkatu. Zakurik ez, baina esan duguna, zakuan diru asko dago, eta gaur behin indartxo etorriko zarete, seguru. Tope. Bide horretan, haupan eskak ongieterri. Eskerrik asko. Laura eta Jesus Mari, bestalde Arbizuarrak, bigarren ez gurean, eta Ilaskiren konparaketari eutxita, mendira nola igotzen da bat? Korrikan, alba da. Bueno. Beste batzuk bultzaka. Oinez, edo? Haitxi korrikan, Igo Oinez. Igo Oinez, Nafarroa Oinezen aurten goedizioari pixka bat bultzatze aldera, dirua biltzera etorri baizarete. Zuek, momentuz, dirurik ez dugu bildu, baina aurrera egiteko aukera, bai. Zenbat, lortu nahi zenukete? Dena. 20.000 euro. Ez da txarra, Oso, no? Aurreko aldian Miluzen ere izan zineten, bide batez? Laura izan zen. Bale, ados, zer moduzko esperientzia aurra? Oso politia. Bai? Baina oraingoan luzexeago. Ala nahi, aurrekoan ze izan zen, saio bat. Bai, empate batera iritsi ginen, da... Ez empatean etxera. 50 etxera. Laura, marka aurra bikoiztu duzu. Bueno, pozik egoteko. Bi, zorionak, animo gaur, Eskerrik asko. Eta Aratz eta Itxaso ongietorri. Bueno, lehenguzuek zarie, Aratz. Bai, lehenguzu. Bai, non dizatu zien? Hile hortatik. Ez alebetik. Eta nola animatu zarete, Itxaso? Nork nor? Ne uste Zirikatu du. Uste nizan etzela, zer bromatan, punto bigo gara, ez da punto bigo gara, eta azkene pues. Igual, lehenguzu bazkariren batean edo? Afari baten. Afari baten, bai, ez egola. Erdi bromatan hasi eta bidan un buko. Afarik peligroso gizarte. Beste lehenguzuak? Beste lehenguzu, telebizte. Edo bizarete. Animatzen. Ez, gehi hori badaude. Bestik begire gongo die, eta gurtzu bete, bueno, palomitak jaten ja, barreka, edo... Seguro, barrezka, seguro. Barrezka, seguro, bai, gero, 20.000 euro eskuratu, eta ia zer, jaja, gero danok lagun. Orduan eskabun goga. Claro, orduen bai. Zuzenbide ikasten zabiltz, Aratz? Bai. Eta, gustora zabiltz? Bai, guztua. Hirugarren urten da, muntuz guztua. Oso ondo, erizaintza ikasitazu, Itxaso? Hoi da. Lanerakota? Lanen, oin? Lanien, oso ondo? Ba, ongietorri. Eskerrik asko. Plazer bat, zuekin egotien. Bale, berdin. Denok prest, eta Ilaski hau mendi bat da. Poetak esango luken moduan. Igun ez ezu, ire mendira. Miluze aztera doa! Zure gailurretik gora. Pareak osatzen hasiko gara. Bale, neskak lanien hasteko momentuen, euskal aktoreekin egingo dugu jolaz. Hola, aktoreren bat, gustoko duzuena? Fetixea? Itziar ituño da. Itziar ituño, bai, oso ondo dau, Itziar ituño, maite dugu. Nordu maira? Nego. Ia agertzen zaigun, nik uste agertuko dela gainera. Euskal aktoreak eta egin dituzten filmak, guazten denpra. Eneko Sagardoi. Errementari. Oso ondo. Barbara Goenaga. Amama. Itziar Ituño. Igelak. Ez. Gorka Ochoa. Igelak. Bai. Barbara Goenaga. Nora. Tuz. Ane Pikasa. Nora. Bai. Bai, sono!
Ane Picaza Nora filmean Nora izan baitzen, Iraia Elias eta Amama, hau lotzea falta ditzaigun, Goia sarietarako ere izendatua. Gorka Otxoa, Igelak filmean, Pelota Patxo teliariaren zuzendaritzapean. Ane Picaza, aipatu dugu, Eneko Sagardoi Errementarin behabrua bera izan zen, egulako efektuekin eta Itziar Ituño eta Loreak lotzea falta ditzaigun, eta Barbara Goenaga, Pikadero filmean ikusi genuen Joseba Usabiagarekin, batera 3 izan dira azkenerako, 30 puntu bera! Laura Jesus Marin. Igual biluzera nator jokora, 100.000 euro beharko nituzkelako, Amerikako estatu batuetara joateko esate baterako. Egon zari, Ez? Neu bez. 100.000 eurorekin hace bidaia. Bai. Aurrekun gizuna izkatutzen eskonduteko Nueva Yorkera dozuteko. Horregatik, fe romantikoa. Eta, ez da egiz. Eskondu da dizunekin bidaia bat egiteko. Bai. Estatu batuetan egon da ez. Esan dugu. Zu, Antxon? Ni ez da. Eskonduko gara? Joango gineateke. Pentsa, danok aurkeztu 3 aste die, Jai. Nordu maira? Ni joango naiz. Hartu leku Jesus Mari besedez. 50 estatuko osatzen dute. Estatu batuak, Amerikako estatu batuak. Estatu batzuk aukeratu ditugu. Ia hiriburuak. Zeintzuk dien, Laura. Oazten denpora. California. Sacramento. Bai. Idaho. Boise. New York. Baton Rouge. Texas. Tallahassee. Ez? Louisiana. Tallahassee. Ez kontuz. Florida. Austin. Torri, Jesus Mari. Lastima. Austin. Jesus Mari, Austin, izen politia dira. Lotura egin genezaken. Ondo, hasi gara. California eta Sacramento lotu bai ditugu. Florida eta Tallahassee hauek dira lotu behar genituenak. Texasen Austin hiriburu, Louisianakoa Baton Rouge, New Yorkekoa, ez da New York, Albany baizik, eta Idaho eta Boise. Lastima, punturik bat ere ez taula honetan. Pentsatzen ari nahi zilaski, ezkonduta, gero 3 astez, ni luze abandonatuta, ezingo nuke. Ezingo zenuke? Ezingo nuke. Mi luze gaitxik, utziko nauzu? Ezingo nuke. Bueno. Ez que fíjate silencio, ni bat gara. Aratz, itxaso lanien hasiko gara, pareak osatzen, animalidik badako zui, Ez. Nik arrai bat. Arrai bat? Nola du izena? Pintotxo. Pintotxo? Pintoa da, edo? Ba, ez que lehen aukinu gorri bat odizan gorritxo. Eta pues gorri eta txuri da horru pintotxo. Ba, oso ondo. Sekulakoa. Nemo ez da narrainea ja, maite dugu. Ze modelo esan behar ez, modeloa ez, zer da? Nik ez daugat. Pintotxo igual exotiko edalako, kontuz, Animali exotiko egin egingo dugu jolas, Nordu maira. Ni. Itxaso, hartu leku mesedez. Ba, animaliak alde baten, jatorriak osatu beharko dugu, nondik datozen hain zuzen be, kontinenteekin lotuko ditugu animali hauek. Guazen denpora. Afrika. Mofeta hildaskatua. Ozeania. Wala. Bai? Ego Amerika. Llama. Osondo? Antartika. Pingüino emperadorea. Osondo? Afrika. Jirafa. Bai? No. Asia. Mofeta hildaskatua. Ipar Amerika. Mofeta hildaskatua. Asia. Panda. Vale? Berrik eta. Ez zuela nahi, mofeta gora eta mofeta bera. Ipar Amerikan eta BUD-an, hemen gertu baino nahiago ditugu bertan. Afrikan, jirafak, noski. Asian, pandak, Txina erdialdean du jatorria. Ozeanian, koala, baitagarriak, gatorrak. Antartikan, pingüino emperadorea eta Ego Amerikan, llama. Eta arraia nola zen? Pintotxo. Pintotxo Zaldibin, 60 puntu! Horrego irakurri hori, jaski teoria bat, jirafek lepoa zergatik duten nahi luzea eta antza garai batean antolatzen zituzen alako kontzertuak eta beti atzean.
Zuri, ikastolan deitutzuie? Bai. Niri be bai. Patiorako, zera, jarri horta. Pakea eman. Izinik orain! Laura. Pauleri ez. Laura eta Jesus Marizuk aukeratu nor joango den bietatik maira. Venga, Ixia, jaketa zitzaren. Aixa. Despertaz dara hortan da. Bai, eta beti joate maitako gotxu, bera ere. Oso. Aixa, oso to. Denbora. Ispilua, armairua, karratua, telebista, Playstationa, personajea, Playstationa, zu, sim, Wii, atzera, telebista. Telebistan, protagonista, aktorea, bale? Eskalea, umea, piruleta, oparia, karameloa. Paga. Kontuz, segi. Paga, extra, ez, ordaindu. Propina. Bai, oso ondo. Oea, kutsa, Rubik, kuboa. Botilla, sakarrontzia. Ura, edadontzia. Tetabrika, ez. Ura, erdia, edaria, alkola. Demora gutxi. Bai. Zer da? Arrautza. Izkorri. Paule, argi eta garbi erremolatxa bat zen hori. Egia. Eslea kaltzio eskala iritsi. Bai. Kaltzioa zen. Bai, ez du lan egin. Errape bat, Bai, nuka esmatuko. Bi, imintzio gabiak bai, oso ondo berrogei puntu. Oso ondo. Propina zuentzat. Aratz, itxaso, orain aukeratu behar duzu ez zuek. Laura, Jesus Mari, nor joango den? Jesus Mari bidaliko dugu. Jesus Mari bidaliko duzu, Oso ondo. Antza hartu diote trebetankera edo justu kontrakoa, batek daki. Orain ikusiko dugu. Jesus Mari, bai, egurra. Bai. Bazen. Ia ba, initzio kasita. Horrikala, ja. Animali bet. Atzekaldia, motorra, patinetia, pertsona, leizterkan. Bai? Leizterkan pertsona, harrapatzen, xaua, txakurra. Txakurra atzetik, soka, hartzea, txakurra, makila. Atzetik, soka, lokarrila. Baditugu kontzeptuak, Baditugu kontzeptuak, baina... Telefonua, markatzen, hotxaitzen, txateatzen, e-maila, mezuba... Bai, zer? Leo, zer dari? Txau. Aplikazioa ez... Bai, zein? Itzein, Zein? mezuba biledu, idatzi, Zer? tekleatu, Bai, baina zer? mezua, Zer? eskutitza, Ez... Dios, letrak, Aplikazioa. esaldia, Aplikazioa? aplikazioa, Zein da? paso. Jo, 5 segundo, bota Laura, zer da hori? mendia, tunela, zubia, etxea, Trabatu gara WhatsApparekin. bai, WhatsAppa. WhatsAppa? Ez? Txakur krosa. Ai, ba. WhatsAppa, bueno, asmatzeko modukuen egutegirako denporari pestagon. Loratxu batek dugu. Balia izan digu ikusteko Jesus Mari WhatsAppak nola idazten dituen. Lege zarrekoa, Zondo. Punturik ez. Aratz, itxaso, orain, itxasok eta aratzek aukeratuko dute nor joango, bueno, zuek aukeratu, alegia. Itxaso, bai? Zondo? Gogor izan, etxetik begirariko dela arraitxoa, jopetzen izena. Pintotxo. Pintotxo, zondo. Da Pinotxo Tegas. Vale. Bai, Ikasita trukoa. bai. Herria zurekin, hau itxaso demora. Arrazen hasita. Mapa, Italia, Erresuma Batua, Inglaterra... Bai, oso, no. Ondo itxaso. Parrea, txistea, Barre... Bai. Barreitea, Barre algara, ondo. Ia ba. beroa, playa, ondartza, sauna, Bai. Azken bat. Demora daukagu. tontorra, mendie,
eskala hau, mendibidea. Zer da hori, Aratz? Mendi bat, zotza, elurre mendizalea. Zehaztu? Eskalatzailea. Mendizalea, zer da? Mendizalea? Mendia jutana? Bai, alpinista, etorri. Bai, etorri. Mendizalea eta alpinista, bardina. Bai, oso ondo. Oso ondo, Pintotxo ari da aletekin txaloka, etxean. Laura, Garatz, itxaso 80 puntu. Ikain! Itz eskutua. Gure hirugarren proba. Neskak, guazen. Paulek hartuko du lekuan. Hitzak asmatzeko momentua da, eskutatuta ditugun hitz horiek. Haupa, guazen, denpora. Posterra. Polita. Propaganda. Iragarkia. Paretan. Ploterra. Paso. Konektatzeko. Kablea. Airean. Wifia. Bai. Birziklatu. Beira. Bai? Berotzeko. Berogailua. Sukaldean. Plaka. Irakurri. Irakurri ondo. Irakurri ondo. Paso. Altua. Basua. Basoan. Ez balio. Zerzan, baso zainado. Laba zen, laba sumenditik edo, labea. Egia laban ere berotzen direla gauzak eta... Bai. Erabiliteke, baina ondo, wifia, beira, basua, oso ondo, 60 puntu! 1000 gradutara da. 1000 gradu? 1000 gradutara. La Palmako sumendia eta agertu zan nire. Gero egite dituze bideoak YouTubeen eta... 1000 gradu, ari Zureta bat esaten da, jarri eta laba bota gainetik eta zer gertatzen den da. Ba, hitz eskutuan, konzentratu egin behar gara, eta hitz asko asmatu, Laura Jesus Mari zelan banatuko ditugu lanak. Bai, mijo, nonez. Guazen, Jesus Mari hartu lekuea, eta askar, txandapas egin, trabatzen basari, asmatu egin behar dituzu, Guazen, denpora. Paso. Paso. Gizakia. Ezurra. Osoa. Txistea. Paso. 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 Sozialismoa. Komunismoa. Irekiago. Demokrazia. Libre. Anarkia. Eragiketa. Anarkismoa. Sozialismoa, anarkismoa, horregon zera da anarkia esan zu. Kasualitatea, eta hor dauen hitze behar dugu. Hori xebera behar baitugu. Azkenean, kontzepturik? Ez dugu bildu? Punturik ez bat ere. Aratz itxaso zegoen txanda, hitz eskutua. Bilezarete, ensaiatzen eta? Pixka bai. Oso ondo, Aratz hartzuleko mesedez. Bai, ez dagoen arteko konexioa. Beharko genuke, hitzak asmatzeko, eta badatu zuenak, guazen denpora. Paso. Iabetea. Urtea. Ibai. Ekaine. Oso ondo. Letra. Idatzie. Bestea. Gutune. Alfabetoa. Ordena. Bakoitza. Letra. Bestea. Ez dakit. Goierriko. Izkera. Aldizkarie. Goiberri. Paso. Igotzeko. Bai, igo ezin desan. Lepon. Koiarea. Mine. Zerbikalak. Paso. Letxuai. Tomatea. Bota. Aliñoa. Claro. Zentxua ditze bota gozaioa. Aliñoa, joder. Ureztatu, egin behar zen. Hitzazan, beste hitza. Lorea, ureztatu. Bai, lastima. Kontraktura ere bai. Ekainekoan hor dugu? Ibai, anaia, anaia. Zure anaia? Zure leguzua? Hoi da. Bau, loturak egitea. 20 puntu, bikote, oso ondo! Oso ondo! Markagailuak! Nola dauden ikusiko dugu triboren berben aurretik. 120 puntu!
Aiza eta Pauleren markagailuan. Laurak eta Jesus Marik 0, Aratzek eta Itxasok 160. Puntu asko izaten dira dantzan orain, beraz. Aldeak daude markagailuetan, Laura Jesus Marik komeni errebotiek edo iritsita guztiak asmatzie. Lasaiago egiteko moduan zuek, neskak baina utzi. Guazen? Aiza, lehenengo taula zuretzat, denpora. Apustuak egin. Erostajo. Apustuak egin. Pariatu. Koitoa, zornotzan. Erostajo. Laura? Apustuak egin. Pariatu. Koitoa, zornotzan. Iringitoa. Apustuak egin. Pariatu. Koitoa, zornotzan. Ekaitza. Ratz? Apustuak egin. Pariatu. Koitoa, zornotzan. Araxia. Apustuak egin. Pariatu. Koitoa, zornotzan. Durundia. Aiza? Apustuak egin. Pariatu. Koitoa, zornotzan. Ekaitza. Pariatu. Izkepota. Izkepota, koitoa, zornotzan. Dugu bat ere punturik, jo, kaso honetan. Punturik ez? Laura Jesus Mari. Bigarren tabla. Asmatu guztia. Ja. Basten, denpora. Laura, sekena, zikoitza. Ebakoitza. Sekena, zikoitza. Txikitra lotea. Ratz? Sekena, zikoitza. Karkabua. Sekena, zikoitza. Ataloa. Aiza? Sekena, zikoitza. Doilorra. Erre, Lizarraga ergoienen. Umato. Sekena, zikoitza. Doilorra. Erre, Lizarraga ergoienen. Kaskaldu. Eldu, ondu. Umatu. Ostirala oinatin. Ebakoitza. Zendua morroskoa markinan. Ebaikotza, ala esaten bai diote oinatiri. Edo oinatin, ala esaten bai diote ostiradari, hobeto esan da. Osondo, Laurekin 40 puntu! Hirugarren taula. Aratz, zeu hasi erantzuten, adidanok, erreboti edo badau. Aratz, asmatu danak. Guazten, denpara. Zarata handia, ermuan. Danbarra da. Ezabatu. Zuziatu. Zarata handia, ermuan. Danbarra da. Ezabatu. Ostondu. Aurkitu oihartzunen. Harrapatu. Negarra. Lantua. Zutarako egurpila eta failan. Karramitxa. Aiza? Zarata handia, ermuan. Ganbarra da. Ezabatu. Ostondo. Aurkitu oihartzunen. Harrapatu. Negarra. Lantua. Zutarako egurpila eta failan. Sokorroa. Dirdiratu. Zuziatu. Ebaki harina zara. Karramitxa. Venga. Hau puntuen dantza batera eta bestera errebotean Aixak eta Paulek azkenerako taula guztia osatuta 1 puntu! Markagailuak! Lekeiti sopelan 270 puntu, Arbizun ez dago punturik, Legorreta Zaldibian 160. Arbizun ez dago punturik, baina punta-puntako lehiakideak bai. Laura Jesus Mari, txalo bero bat azteko eta behin. Punturik ez, aurrera egiteko modurik ez, dirurik ez dugu lortu, baina mihiluzeko bozgorailua zuena da orain. Nafarroa oinez aurten. Otxein, lelopean. Baixe. Otxein ba, mundu guztiari, zer dagoazu esateko? Animatu mundu guztiari, Nafarro oinez egunera joatea, eta egiten diren ekintza guztietan parte hartzea. Eta besterik ez, haber festa polit bat egiteko aukera badukagun, eta... Kanan aurten, ez zegoen herritik gertu etxarri aranatzen izango da. Bai. Eta, bueno, guztia gonbidatuta noski, basabiltziela nien. Bai, aspaldi, aspaldi. Bai. Indarra behar dugu, gogoa behar dugu, jendea behar dugu, eta batez ere, ba hori, ekitea euskarari, Nafarroan. Eta aztu barik, Nafarroko Eta ikastolen eutsi. aldeko festa izango da. Bueno, dirurik ez, baina guri kamiseta bana saldu bai, Nik kamiseti otzaran, kamiseta batzuk. Laura Jesus Mari, eskerrik asko etortzierre. Eskerrik asko.
Eta aritu gara oraintxe Euskarari bultzada bat emateaz eta arnasa emateaz. Hortarako, beste proposamen zoragarri bat, aipatu nahi genuke, saioan aurrera egin aurretik, izan ere Miarritzeko Mintza Lasai elkarteak egutegi berezi bat argitaratu du. Euskal kultura, hizkuntza, sustatu eta zabaltze aldera, egun bat, hitz bat izenpean, egun bakoitzeko hitz bat aukeratu baitute. Iazki? Zer? Zure urte betetzea da? Pasada. Pasada. Bueno, zuzte esan nahi? Ez dut esan nahi, bestela bestela jendeak dortzen da, erromesaldian etxera eta bar. Uztailaren 23 gure eguna ere bada, aurrerantzean esan nahi dut, ni luze hitza bertan txertatu baitute eta uztailaren 23an kokatu gainera, egun bat, hitz bat egutegian, esan bezala, Miarritzeko Mintza Lasai elkarteak argitaratutako egutegian, gure txoko ere badaukagu. Ba, oso politxeiro dituten, Katxalo bero bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Esker. Eta programa zoragarri mitikoa dela. Mitikoa jartze du, definizioan? Mitikoa dela esate du. Mitikoa. Egutegiak eta horrela da. Zerotik hasiko gara bigarren fasera sailkatuta. Aiza Paule ondo? Bai, ondo. Vale, zerotik hasteko prest. Aratz, itxaso oso ondo. Etorri sailkatu. Lanerako prest? Bai. Oso ondo. Ja, lehenbizikoa zuretzat eiza? Ozen, argi, bai? Soinu proba bat? Beste soinu proba bat? Bai. Oso ondo. Demora, astea harintzen duen oporraldi txikia. Zupia. Bai, lanera itzultzean sentitzen duguna. Nagia. Bai, nik ez, gramatikan, erregela hitzaren esanahia. Erregela... Araua. Araua, oso ondo. Interesekin lortzen dena. Interesekin zer lortzen da. Dirua eta... ekonomikoa. Presioa. Etekina lortzen da. Mami gutxikoa, ahula. Erkina. Erkina, bai. Ozena aurrengoan. Ordena mailakatua. Ordena mailakatua edo... Eskala. Bai, oso ondo. Itxas zabaleko arrantzalekua. Kaia. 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 Ez? Kala! Kala. Alare, ondo, hasi gara puntuak biltzen 5:50 puntu. Aratz, itxaso. Beste? Gara, Edo gehiago. Goio. Ha? Bai, saioko gaintzat. Txandaka, lehenbiziko zuretzat Aratz. Prest? Bai. Demora. Tokiz aldatzearen ondorioa. Egokitzea. Ez. Tokiz aldatzea da... Aratz. Mugimendua. Mugimendua, oso no. Euskal mitologiako jeinu iletsua. Basajaun. Basajaun? Na, hori da. Letagin luzeak eta gantz geruza mardula dituen uretako ugazuna. Bortxa. Bortxa, sondo. Galtzea komeni ez dena. Ez galdu? Bota? Saiatu? Atxa, ez. Ez, atxa ez galdu? Beste zerbait? Alta, ez da. Aria. Lasterketa azten den tokia. Irtera. Bai, arkuz jaurti daiteken arma. Gezia. Ondo, Antzinaroko hileta monumentua. Trikuarria. Trikuarria oso ondo, eta jolasa lehia bihurtzen denekoa, jokoa. Ondo! Ederto! Bagain dute dugu, 60 puntu! Naiz esan zer ez da entzun. Zergatik? Ez da entzun. Gogoz geratu zara? Zer esateko gure publikoko kidei? Ez da entzun, Azeran jartzen dugu gainera, itzali mugikorrak eta... Bai, eta zua badago ordenatuta. Bihar azerketa daukate. Eta pizka urduri daude, orduan apunte eskedo deika. Izan dira, Iruñeko Iturrama Institutoko lagunak! Hau ba? Itzali mugikorrak! Ondo. Azterketa atarian eta miluzen, Bai, eskertzeko da, Ondo. Eroglifikoak, honepe azterketan modokuek. Baina, bueno, asmatute ze plazer remoten dauen, eneskak? Bai, asmatu behar horretarako. Lehenengo dator, denpora. Pixu bat erosi dut. Mutrikun. Ez, irakurri. Mu ez. Bai? Pasaian. Oso ondo. Pasaian. Oso ondo. Musutxu bete moten bi ume, eta umen izkeran, musu horri pa
deitzen diogu, eroglifikoetan. Bueno, eta bizitzen, klaro. Pa, bonsai, bonez, sai bai, pasai, ande, truakat, zank. Sis. Zet... Zazpi, zorzi beratzi ama. Huit, nef, diz, listo, horarte. Bakizu pixkat, frantzesez? Macronekin hitz egin beharko banu, saiatuko nintzen. Gustokoa? Ba bai. Bai, Bere, ikusi zen duen, alkondona barik, ikusi zen duten. Ilia unarte. Bai, Sofa baten agertu zan, hauteskundin aurretik. Benetan. Ezin dugu irudi hori burutik endu orain. Benetan, ilia unarte. Bigarren eroglifikoa, denfara. Informatzeko irakurri gutxienez. Edabideak. Ez, bieda. Bieda. Bide. Bai. Bieda. Bai. Bie, da, eta bide. Bieda bide gitxienez, oso halkona da. Kontrastatu. Bai. Hori da. Lehiaketak ez kontrastatu, ikusi mi luze bakarrik, Ados. Luze isiltasuna da patea, gaza. Aholkunen aurrien danok isilik geratzen. Bai, ez da hori egia, begira. Hirugarren eroglifikoa da, torden para. Bilatu ezazu. Wikipedia. Vale. Wow. Kiwia, alderantzi silabak. Wiki eta pedian, Wikipedian. Oso ondo, Joder. Eso. Laroita barbotu, Ondo. Superfana nahi Wikipediana. Minuzoko artikulua, superfana. ez bizitatu? Haukagu, ez da? Izango dugu. Bueno, egingo digute. Denon artean egiten baitugu. MCD hori Etxeko hoi. kontatuko digute. Eta lego edo, eguneratu edo. Ara, atzitxaso, eroglifikoen txanda iritsi da. Gustukoa, etxetik eta? Bueno, batzuk bai. Distantziatik bai, ez da. Bai, emetik, ariketa egiteko pra, seguru. Bai. Guazen, lehenengo dator. Sagardotegikoa, bai. Txaleta. Bale, egin ariketa? Txuleta. Bai. Txuleta. Segi? Txuleta ona. Nor da? Txuleta bela. Bella. Ederra, txuleta ederra. Bai. Txaleta ikusten genuen. Gaitxik aldatu, txuleta. Eta ederra eta piztia. Ondo. Ederra, txuleta ederra. Legorretako anea araz. Ona hartu. Nola du izena? Begiristain. Begiristain. Vamos, ara, nahi gozue. Vale, nahi zuen. Gu nahi dugu. Botekin. Vale, Hori ados, da, listo. vale. Horra heldu nahi nuen. Ederto, tratuak eginda. Bigarren eroglifikoa guazten denpara. Nik ez dut. Kanarik. Kanan. Ia ikusi, Nik ez dut. Kara. Kara. Ankari. Ez. Bai? Anka bai, bitu anka bat. Ankarik. Anka? Nik ez dut anka? Kamotz ez. Ankarik. Ankara. Nora dueka? Kara. Nik ez dut anka, sartu. Abarruan sartu behar genuen. Batzuetan irakurtzea da, beste batzuetan ja jolas gehiago egin behar da. Bale, nik ez dut hanka sartu. Nik ere ez. Bai. Hori esaten duenak, normalean, bai zo bai? Ja, hori esaten duena normalien. Hanka sartu. Bai. Nik ez, Hirugarren eroglifikoa, guazten denpara. Ez kexatu, begira. Yoga. Ez. Buda. Ez. Egoera bat, askotan agertzen da. Segi irakurtzen. Bat. Bai? Doak. Zemat? Laudo, bat. Bale, bat, laudo. Laudo, eta zera. Zerri da. Bilbo. Ez. Ondarru. Ez. Zen. Ikur hori, zen, egoera horretan, eroglifikoetan agertzen da. Zen, bat, laudo, orio. Orio. Herria zen bat laudorio, ez kexatu. Eten erraza, Intotxo ere etxean ari da kexaka. Nire jabeari alakorik. Hau sartu da, esan? Hori horretza da, hemendik ikusten zai ez amintzet. Ikusteko. Legorreta hotezen edo. Bai, legorreta atxo da argizu. Oita barbutu! Eta esaldi bihurriak orain? Erogliepozik. Erogliepozik, Katuarekin. Erogliepozik. Eta garbine bihurrin ere bai, akaso, ikusiko dugu, ze prestatu duen aurkorako. Eixa, Paule, prest? Denbora. Forma bitxia, zintzilik, nonbaitetik izosten ura. Ura izosten denean, nonbaitetik zintzilik gelditzen den forma bitxia. Oso ondo. Aurrekoetatik eta ikasita,
Anabasa gutxiago orain. Ez dugu harin egitzen. Ondo, horagarri. Zeu gaitxik dana, Bai? Bai. Benetan? Izateko era aldatu dute zeu gaitxik. Hori bai dara. Iruñako dute bihar azerketa eta... Animo, Ze azerketa? Historia. Historia bolitxe da. Bueno, esaten zuten, ez da ikasi ulertu egin da. Animo, Bigarren abogalak, demora. Gehienetan. Cilindro formako da. Argia. Argia goitik. Ez. Ge aurretik. Gerat. Ge aurretik bokala. Agertu. Egiteko erabiltzen den pieza hau. Pieza hau, bai. Ona. Pasando. John Gong ja eskuak azintzen ari zenean. Txe. Bai, sartu dugu. Bitik bi, primeran. Parkatu. John Gong. Bai, badeko. Bai, hainbeste JJ azkenerako. Bai, eta hilea onarte berak ere. Ez dakit? Zauzkalo, ikusiko dugu. Hirugarrena demora. Fisikan. Unitatea. Intentsitatearen. Argi. Argi adierazten du. Intentsitatearen. Unitatea argi adierazten du. Intentsitatea adierazten du. Bai, hori bai. Unitatea adierazten du. Bai. Ondo hasi gara ba, Ja, bueno. Ez dute izara aldatu ilaski. Bai, ez esan dute baina. Inok ez du merezi izera aldatzi. Hori ere egia. Bueno, beraz. Ni ere nirean, Animo, denbora. Batzuen. Ez da ba. Betetzen. Dituzten. Dituzun. Urteen. Arabera. Gehiago edo gutxiago. Beharko dituzu. Gehiago edo gutxiago? Beharko. Zer. Gehiago edo gutxiago? Itzuli. Itzali beharko dituzu. Hori bai. Bale, oso ondo. Ondo gehi, neskak ere guztaldia, Ura izozten denean, nonbaitetik zintzilik gelditzen den forma bitxia, gehienetan zilindro formakoa da, argi egiteko erabiltzen den pieza hau, fizikan argi intentsidadearen unitatea adierazten du, betetzen dituzun urteen arabera gehiago edo gutxiago, itzali beharko dituzu. Zer da? Zer da? Dudak. Bota? Kandela. Kandela, ikus dezagun. Bai, como bina. Zalantzak. Bai, bate saliekin. Fisika eta... Bai, ez genekin kandela fisikan. Ja, baina garra, urte betetzien pastelia. Horregatik. Galdetu didazulako noiz da nire egune, orain egun batzuk. Eta kandelak ja sartu ez? Bueno, orain jarra daitezke bi. 95 adierazteko ere, bat eta bi. Bi kandela. Ja, putza egiteko eta. Eta desio bat eskatu. Aratz, ze desio momentu honetan? Hobek asmatzea. Oso ondo. Lau? Lauek. Bai? Bai, danak. Txaso, beste beste? Ixen. Ea, lehenbizikotik hasita, demora. Koleratak. Ez. Edozein. Edozein koloretakoak izan daitezke. Eta udan ez dira asko erabiltzen. Hau da. Zuek. Oso ondo, Askotan nahikoa izaten baita desio izatea. Bai, ondo. Lauak asmatu nahi ditugu. Jo, ainarreza izango balitz, pentsa, Desio zune lortu. Hala dirudi. Bigarrena, bokalak, demora. Michael Jacksonen estiloan. Aurretik bokal bat? Ez da al? Elementu, nabarmena. Bai? Izan. Zera, izan... Ziren, hori bai. No, bigote? Bai. Beste desiorik? Ez. Momentuz gehiago ez. Egin konforme. Horrengo saldia asmatzea, demora. Oinetan. Batzuetan. Ez. Hauek erabiltzeak. Zauri. Kasu. Batzuetan. Hori bai. Hauek. Erabiltzeak. Hauek edo. Hauek ez. Erabiltzeak. Oinetan. Zauri. Bat edo beste sor dezake. Edo beste sor dezake, oso no. Bikain. Oso ondo, bikain. Vale. Aguarrena. Eta lautik lau genituzke. Bokalak, demora. Egun. Asko. Jarraian erabiliz gero. Usain. Txarra. Hartzeko arriskua dute. Hau, erakustaldia. Lau,
€100, bikain, aratz, itxaso. Edozein koloretakoak izan daitezke eta udan ez dira asko erabiltzen, Michael Jacksonen estiloan elementu nabarmena izan ziren, kasu batzuetan hauek ez erabiltzak oinetan zauri bat edo beste sor dezake, egun asko jarraian erabiliz gero usain txarra hartzeko arriskoa dute. Zer da, zertzuk? Altzerdik. Kaltzetinek, ikustezagun. Oso ondo! Oso ondo! Komodina, bikain! Eta barkatu, Michael Jackson entzun dut? Beitu. Beitu, kaltzetin zurizekaz. Txalo bat oneri. Zeu bakarrik alzartzen zara? Ni bakarrik. Michael Jackson eta gero ni. Moonwalk. Ez da ikusten, lastima, atrila azpian, maia... Hankak ez taltzen baditu. Haze sokatira datorren, Aixa Paule, 260 puntuta komodina. Aritz, itxaso, 200 aratz, eta itxaso barkatu, 210 eta komodina. Aratz, azkenerako ikasiko dut, Sokatira nagoaz, eutxidanok. Aratz, itxaso zeuek erantzuten hasi, atzetik, baina oso berdin duta markagailuak. Azteko prest? Bai. Guazten denpora. Zenbat motatako erregai fosilak daude? 4. 3. Zein koloretako tintan prestatzen dira txipiroia Galizian? Beltza. Bai. Aixa Paule, denpora. I Will Always Love You abestia nork egin zuen ezagun bizkartzaina filman? Paso. Whitney Houstonek. Zenbat belarre ditu Tibeteko otxo batek? 2. Bai. Aratz, itxaso guazten denpora. Zein hiribururen ondoan dago hiriburu herria? Donibane Arazi. Baiona, zein da Donostiako hiru hondartzen artean erdian dagoena? Kontxa. Bai. Kontxo. Ondo aritzarete, hemen barkatzeko asmorik bat ere. Ala, hobe. Omoinak erabiltzeko, Aixa Paule, animo. Guazen denpora. Zertzen, Istebe Pellot lapurtarra. Paso. Kortxarioa itxaslapurra. Zein kolorerekin identifikatzen dira alderdi ekologistak? Berdea. Bai. Aratz, itxaso denpora. Gaur egungo zein herrialdetan legokea aintzinako Greziako Troia hiria. Grezian. Turkian, nork osatzen du parea karakolarekin? Parea. Bai. Pare honak, zuek ere, bietan norden karakola nor barea, baina arizarete alde batera eta bestera 75 segundo, eta komodinako. Neskak denpora. Zein musikari bizkaitarren lan berriak du izenburu fantasia? Mikel Urdangarin. Einaute Lorrieta. Non du egoitza Frantziako presidenteak? Parisen. Elizioan, etxea. 80ko hamarkadako zein urtetan bukatu zen Argentinako diktadura militarra? 81. 83an. Zein kolorerekin lotzen da janga? Komodina. Txuriarekin. Eta lehenago erabili izan bazen dut ere, kalterik ez. 60 puntu galdu ditugu. Aratz eta itxasorenak dira orain. Komodina bukazu zuen ere. Gozen bikote denpora. Zenbat kontxonante ditu euskal alfabetoak? 83. 2. Nok aurkezten du bi bazuek Maialen Arzailuzekin batera? Xabier Sukia. Oso ondo. Aixa Paule, goazen denpora. Zein ibilgailu mota zen Nairobitarra? Paso. Autobusa. Zein ikono klikatzen da Twitterren zerbait atsegin dela adierazteko? Bihotza. Bai. Eta bihotza bizkor, Bai. Aratz, itxaso, komodina daukazue. Goazen denpora. Zerri buruzko jardunaldia da joko teknia? Teknologia. Bideojokoak. Zein koloretakoa zen Beatlesen abestiko itxaspekoa? Horia. Bai. Marin, Aixa Paule, animo. Goazen eskak denpora. Zein gobernuz kanpoko erakundearen helburua da janaria beharra dutenen artean banatzea voluntarioen bidez? Paso. Elikagai bankua. Zein herrialdeko jakitipikoa da kalsota? Katalunia. Bai. Aratz, itxaso denpora. Gipuzkoko zein herritako lan gatazka kantatu zuen Euskorrik forjariaren kantan? Komodina. Eibar. Ondo. Urrea balio baitu komodinak, ikusi duzu orain. Itxaso bera ere berotu zaigu apur bat. 12 segundo besterik ez. Animo, Aixa eta Paule. Neskak denpora. Bizkaiko zein herritan jokatzen da Jaialai Winters series jaialdia? Gernikan. Bai. 7 segundo. Aratz, itxaso, bizkorreta zuzen. Bikote denpora. Nor da Gerediaga Fundazioko presidentea? Nerea Mujika, zein apaingarrik egiten ditu bereizgarri Oportoko etxe aurreak? Olak. Azulekoak. Eta denbolari eskerrak bakoitza bere lekuan jartzen omendu eta
Aixak eta Paulak 223 puntu, Aratzak eta Itxasok 247. Estu, joan zaigu. Aixa, Paule, baina sekulako programa bikainak egiten zabiltzate. Zemuz? Ondo, pozik. Urrengorako pozik be bai? Gogotxo, bai. Bueneska. Oikote. Entzun arretaz, lehenguzu afari batean hasi baitzen dena. Non, gogoan dugu? Bea zainen. Parranda ere bai. Ez parranda, ez. Afaria eta etxera? Afalostie. Txintxa. Bueno, antxe berriketan ari zirela bintzat. Tarten zeren da danakin. Oso ondo, Aratzak eta Itxasok elkarri begiratuta. Ze, joango algara miluzera. Era, amonan bede ikapenagaz, Bai, hori importantea, hori importantea. Zena nola du? Kontxi. Lejon daizula. Zorioneku, Kontxi, muxo handi bat. Iritsi, eta finalera heldu gainera, 247 punturekin. Alegia, 247 euro. Zuenak dira, sagarrote irako. Baita. Eta, baina hau biderka liteke. Eta nola, entzun, Aratz Itxasok gaur, zakuan jokoan ditugu, 20.796 euro. Aratz Itxasok, guau, 20.000 euro. Bada, Zahartei asko horrekin. Bat erosi? Bueno, esan dugu, arrantxu bet, dako Itxasok. Pintotxo. Gauna? Zeuretan ibiltzen da bera? Itxurriko uretan. Urgezan. Karilekoa, aldatzen diozu tarteka edo? Bai. Arraina guztoko? Dituzte da? Itxaso, bai? Bai, ez. Zurea bakarrik. Badi, A ber. arrainak egin dugu jolas, eta eremuak adidanok, etxien be adidanok, gaurko 3 eremuak hauek izango direlako finalerako. Urgeza, urgazia eta biak. Aipatuko dizkizuedan arrain espezieak zein urmotatan bizi diren. Esan beharko didazue. Urgezan, urgazian, ala bietan. Bai? Bai. 100 segundu izango dituzue, zereginak osatzeko aldaketak egiteko aukera, denbora agortu bitartean, eta 100 segundu horiek goraintxasiko dira, denbora. Piraña. Gezan. Bai. O itxaso nibeltzei ez dakit. Ez dakit. Iztokina. Erreka nibeltza, baina itxasoa bitzen igual. Amu arraina. Erreka nibeltza. Gazia, bitan, itxaso Geza esango nuen. Ez dakit. Geza, gazia. Ibai, errekak? Geza ez, geza. Ja, ez dakit. Bitan? Jarri, bitan, Izokinen antzeko izango. Ez dakit. Katu arraina. Gazia. Ez dagoet ideik. Lotrea. Ez dakit. Gazin, jarri. Gazin, era. Liba. Bitan. Barboa. Geza. Hemen ingurun ikuste biltzala. Bai, gezan. Bai. Bitan, horrelikoa. Bitan. Geza jarri gara. Bitan nahi beste ez da. Bitan, hargo. Bai. Barroan ikuste bitan. Ez dakit. 20 segundu, aldaketarik. Aldautare esk ez dakit. Ideik ez dakit. Erreka esaten gabil, itxasoa, bietan. Hautziko da. Amurraina igual gezan. Hola, hautziko. Horaixen. 3, 2, 1, denbora. Agortu zaigu, 100 segunduak. Agortuta. Zemuzko ariketa? Ezki. Ez ez dakeu. Ideik ez. Lehiaketa bata? Sorteare tarteka. Alde egon daiteke. Pirañanekin hasi gara. Urgezan jarri dugu piraña. Bai? Ego eta erdialdeko Ameriketako urgezetan bizi den arrain haragi jalea da piraña. Izokina. Errekan bai. Itxasoan be bai, biak, izokina. Amu arraina. Ondo. Izokinak anadromoak dira, alegia urgezetan jaio, ozeanoraino migratu, eta ondoren urgezetara itzultzen dira. Berriz ere sortzeko,
eta mugarrain espezie batzuk ibaietan intziretan jaio, eta ozeanoetara joaten dira. 2 uretan, beraz, ondo. Katu arraina. Lija. Urgaztia. Oso ondo. Trukakia. Katu arraina, iparrekialdeko ozeano Atlantikoan bizi dira, arraina hauek Norvegian hasi eta Senegal edo Bolikostako uretaraino. Lotrea, liba eta barboa. Trukakia daukagu. Erabiliko dugu. Logiko horreko, beruzanet. Ez da itezta zeharra ere. Zuboko nuke erreka itxaso bat azea horrekin. Nik uste barboa zaun itezet, ez da egite erreka. Ez da egite. Hola xotzeko, total. Hola xotzeko, gero gaizkin ezki hori. Hola xotzeko du, ez da igual dauko. Bazpare. Horrela utziko dugu. Ez da itezta zeharra ere. Ezagune bai, baina. Gero nundaren da zer. Barboa bai. Barboa. Zalantzaren biligara. Urkeztara pasatu edo bietan jarri. Barboa, biak. Zuzena da? Oh! Barboa eta lotrea. Urgezan eta urgaztian liba. Oso ondo! Oso ondo! Gaur itxasora duta finaleraino. Arazta itxaso 247 euro irabazi ditugu. Eta urrengo batean arrantzan aritzeko aukera berriz Miluzen. Apa bikote! Zurak segi!